due Arrasateko udalak udalerriko herritar eta eragileekin elkarlanean plangintza hau aurrera eramateko beharrezkoak diren bitarteko tekniko zein ekonomikoak bermatzeko konpromiso hartzen du. Bere gaitasunen araberakoa izanik plangintza gauzatzeko epea. Herriko plangintza honetan aurretik egon daitezkeen ekintza zein proiektuei lehentasuna emango zaie, esaterako. Herriko eraikin publikoetan sistema berri iraunkorra jartzen joatea, aldaketa klimatikoaren eraginak saihestu edo gutxitu ahal izateko. Arrasateko etxebizitzetan efizientzia energetiko handiena lortzeko programa edo proiektu bat bideratuko da. Udal eraikinetan eta bereziki eraikiko diren berrietan efizientzia energetiko handiena lortzeko neurriak hartuko dira. Laubide plazan dagoen airearen kalitatean neurtzeko tresnaren informazioa herriari eskuragarri jarri eta ezaugarri desberdinak dituen herriko beste eremu batzuetan ere neurketak egingo dira. Bidegorriaren proiektuari lehentasuna emango zaio mugikortasun planean gai hau ardatz bihurtuz. Karbono isurketa handienen artean kokatzen da garraioaren sektorea. Hori dela eta Arrasateko garraioaren erabilera murriztu eta aldi berean karbono gabetzeko urratsak ematen hasi. Lurrak erostea modu planifikatuan eta udalaren gaitasunaren arabera bioaniztasuna berreskuratzeko eta aldi berean lursail horietako basoak karbonoa metatuko duten gordailu natural gisa erabiltzea. Udalak herritarrak kontsumo arduratsuaren baitan kontzientziatzeko kanpainak bultzatuko ditu. Era berean, hondakinen gaikako sailkapena eta birziklapena bultzatzeaz gain, hondakinak murrizteko eta berrerabilpena bultzatzeko jarrerak sustatuko ditu. 8. puntua. Arrasateko udalak 3 lurreko Zuaizpi eta Berdegunen babesa bermatuko duen protokolo bat lantzeko konpromisoa hartzen du. Klima aldaketaren ondorioei aurre egiteko ezinbesteko elementuak direla kontuan hartuta. Bai CO2aren finkapenagatik, baita kaleetako temperatura leuntzen dutelako udan zein neguan. 9. Arrasateko udalak herritar eta eragile sozial, ekonomiko eta kultural guztiek aldaketa klimatikoaren ondorioez jabetzeko kontzientziazio kanpaina bat martxan jartzeko konpromisoa hartzen du. Azkenik, 10. puntua, Arrasateko udalak Gipuzkoako Foru Aldundiari, Eusko Jaurlaritzari eta Espainiako Trantsizio Ekologikoarako Ministerioari bideratuko die onartutako misioa.